Zuon amamak lez gurea kontalari bikaina izan zen. Eta guk historia horretariko bat hartu gehuntzon, rimaz, akordez, jantzi genduan, eta hortik, benetako historia batean oinarritutako kanta batek urten zauen. Aukera gure akabuko diskoan eta plazarik plaza gugaz dator amama. Gerra osteko sasoian gertatu ziranak, kontau euskuzan baten zestauko amamak, preso luze moneban bere aita zanak, historiak ikaratu gintu esan dana. Bilboko espetxean bereitak urte bi, egunero joakola bizitan aiteri, ararteltzeko bere galdu egun erdi, baina askatu artean holandea segi. Akabun generalak antza eban parkau, eta horretarako gutu nahi datzi dau, baina paper ziztrina beluzan aiegau, bidean galdu ebazan hiru aste dolau, ta elgorduko aita fusilatuta dau. Bere falta da dirua, prestamistara joanta, hau bere karua, alamea llegaiakon, hiletan ordua, zamburra zeban euki, akrizi modua, amamak esan eban daula parkatuta, hori bertute lala ezinako uka, historiaz daiken lotu, denboran galduta, ez da eguzan gureak itzi horraztuta. Akabun generalak antza eban parkau, eta horretarako gutu nahi datzi dau, baina paper ziztrina beluzan aiegau, bidean galdu ebazan hiru aste dolau, ta elgorduko aita fusilatuta dau. Kanta honetarako be, lagun bat etorri zaigu, salo bero bat, Iban Ayueren zat, mesedez. Iban Ayue! Akabun generalak antza eban parkau, eta horretarako gutu nahi datzi dau, baina paper ziztrina beluzan aiegau, bidean galdu ebazan hiru aste dolau, amamak esan eban daula parkatuta, hori bertute lala ezin jako uka, historia ez daiken lotu,